Gernikako akordioa sineatzen dugun eragile politiko, sindikal eta sozialok eta gaurko manifestazioarekin bat egin duten beste eragileek auzitegi konstituzionalak euskal preso politikoi zigorra luzatzeko doktrina ontzat eman izana irmoki arbuatzen dugu. Auzitegi konstituzionalaren erabakia oso larria da. Lehenik eta behin, oinarrizko giza eskubideen aurka egiten duelako. Baina horrez gainera, gatazkaren konponbidearen aurkako erabakia da. Gobernuaren borontate falta agerian uzten duena. Parok doktrina asko ezaguna zaigu. Justizia eta eskubideen ikuspegitik askotxo baitira zalantzan jarri izan dutenak. Bai Euskal Herrian, bai eta nazioartean ere. Auzitegi konstituzionalaren ordea, mendekua bilatzen duen eta salbuespenekoa den doktrina lege bilakatzea erabaki du. Erabaki honek oinarrizko giza eskubideen aurka egiten du. Kondena bete duten presoak kartzelan mantentzea legezko bilakatzen baitu. Askatasunarako giza eskubideari atea itxiz eta bizi osorako kartzela zigorrari bide emanez. Auzitegi konstituzionalaren erabaki hau gure herriaren bake eta konponbide nahiaren aurkako eraso zuzen gisa interpretatzen dugu. Estatuko botere eta aparatuek nabarmen utzi dute Euskal Herrian ireki den agertoki berriaren aurrean duten borondatea zein den. Estatuak blokeo egoera ezarri eta betikotu nahi du. Gatazkaren konponbide politiko eta demokratikorik nahi ez duelako eta bere asmoa bakea eraikitzeko aukera zapuztea delako. Gauzak horrela, Gernikako akordioa izenpetzen dugun eragileok atarabide demokratikoa erdiesteko gure konpromisoan berresten gara. Irekiriko prozesua bururaino eramateko konpromiso osoa eta sendoa dugu. Euskal Herritar guztiok garaile izango garen gatazka politikoaren aterabide demokratikoraino eta giza eskubide guztien errespeturaino alegia. Inmobilismo eta blokearen aurrean, gatazkaren konponbidean inplikatzea eta honen alde jardutea funtsezkoa izango delakoan gaude. Orain arte bezala, aurrantzean ere, konponbidearen aurrera egiteko eta haren aurkako trabak gainditzeko, herritarron inplikazioa eta bultzada erabakiagarra izango dela argi baitugu. Estatu Espainola eta PP-ren gobernuak bakea eraikitzeko aukerei jarriko dizkien oztopo handien gainetik aurrera egingo dugu. Aurrera egin behar dugulako. Ez baitago besterik.
gehiengoak ez duelako bakea eta konponbidea ez den besterik nahi. Gure aldetik lanean jarraituko dugu. Izenpetu genuen akordioa bere osotasunanen garatu dadin. Gatazkaren arrazoiak konpondu eta ondorio guztiak gaindituak izan daitezen. Konponbideak osoa behar baitu izan. Demokraziari bide eman behar baitio. Eta ez du gailtzelarik bilatu behar. Guztion onura eta garaipena baizik. Bakea eta demokraziarekin guztiok irabazten baitu ditugu. Mila esker guztioi eta laster arte.